Kaixo lagunok, gu olimpiadei buruz ikasten ari gara. Eta informazio pixka bat emango dugu. Olimpiadan Grezian sortu ziren. Olimpia hirian ospatzen ziren. Joko olimpikoak ospatzen zirenean gerra ez zegoen. 1986 urtean Olimpiada berriak sortu ziren. Pierre de Coubertini esker 4 urtez behin ospatzen dira. Hiri desberdinetan ospatzen dira. Olimpiadaren sinboloa 5 uztai ditu. Uztai bakoitza kontinente bat da. Urdina Ozeania da. Beltza Afrika da. Gorria Amerika da. Horia Asia da. Azkenik berdea Europa da. Hau da!